Historikoa izan da gaur goizean Urduñan egin den emakumeen mobilizazioa. 100 grebalari batu dira Foru Plazan eta hiriko kale nagusiak zeharkatu dituzte. Urduñako mugimendu feministaren aldetik pozik gaude, zeren deialdia arrakastatsua izan da. Jendea espero genuen, baina ez horrenbeste, eta honek esaten du berriro emakumeak planto egiten dugunean, gauza pasatzen dira, gertatzen dira. Behin eta berriro, historian zehar gertatu da hau eta berriro gertatuko da. Aprobetsatu dugu ere, zoritxarrez, eraso sexista bat izan dela Urduñan, bihar beste deialdi bat dago, manifa bat egingo dugu hau salatzeko, eta esateko berriro, ez dugula berriro jasango olako jarrerak gure herrian, ezin joan.